Aier gure lorategiaren omenez, nintxe jarriko ditugu bitxiloreak, Hau pixkat ipia, izango dugu, programa, Bakailu entxalada, epela. Osagaiak, aia. Osagaiak, bueno, daukau, bakailu, urazak, patata egosia, piper morroia, Piper morroa, bai? piper berdea, Patata, eta tomate saltza. oso ondo. Aizu, kaldera bat, hori da piper morroia egina, ezta? Hoi bai, laben erre, zuritu eta... Hori da eskalibada, katalanez, bada, ni Bartzelonan bizi izan nahi zortzitetan, eta egiten nunik eta horretik ere prestatzen dut eskalibada bat. Eskalibadan osagaietako bada. Oso gesa da hori da labean sartzea balazkiak, 150 gradutan, 25 minutun erre, eta azalakentzua. Azalakendu eta moztu. Oso da hori udaran jateko, oso freskoa. Bai, intxaladantzako eta bai guztantzako. Guazen ba. Bueno, orduan hortako, hemen dauket olioa. Jarriko dugu batxuri, ale? Eta sartuko dugu bakailua. Bakailua, lehenko egunen bezala, konfitatu. Ados. Hori da. Oso ondo. Hori da, eta beda, eta hori konfitatzen da bitarten, ingo duguna da. Lagunduko dizut, piper berdea. Moztu. Nik erdi eta zuk erdie. Bai? Hori. Oso ondo. Aizu galdera bat, goza bat. Bueno, zuk erabaki zenun 19 urte zenituenean, ingenieritza ikasketak etzen nituela egin nahi izan zenien gurasoei, ezta? Bai, hori da. Sukaldean aritu nahi zenuela. Bai. Edikin un kurtso bat, ingenieritzan, Iruñan. Bai. Eta... Gaina ikasle hona zinean, berez motonak eta zenitun? Bai. Ingenieritzan? Bai. Ez datik ondu nuen zerrin. Ia garbi nuken sukaldaritza ikasi nahi nula. Oban, alare... Eta kursoa aprobatu nuen beharrezkoa segitu izateko, baina notikin batea sukaldaritza eskolako matrikula aurkeztu nuen. Bueno, ze gertatzen da, behin etxera iriste zarenean, da gurasoei esaten diezunean, aizue, aita ama, ez dut hau ikasi, garbi daukat gaina beste hau egin nahi dudala. Asarre alde hundie. Kostatu zitzaien ulertzea gurasoei? Bai. Piskat bai. Baina hori zanik nahi nuna. Eta errespetatu behar da, ez da? Alare, zaila da guraso izateare, guraso batek, ez? Nei askotan gogoratzen izenean da, batez ere zure esperientziaren ondotik edo egin detena da pentsatu nahi bizitzan, eta egia da, 20 urterekin gauzak uste dugu ditugula ere garbi dauzkagula, baina gero askotan ez ditu gain garbi. Horrelako erabaki zorrotz batean, konfiantza izatea ere guraso batentzat zaila da. Ez nago gurasoa defendatzen hemen, baina... Ez, baina nik garbi nauken, txikitatik, sukaldaritza gustatzen zaitkela, eta hoxe ikasi nahi nula. Nik ikusten neritze bate jatetxe bat eukizon, ize barroxik, eta ni juten itzen, da beti ikusten nun sukalden lanen, da guztau ikintzen zaiken. Orduan, etxene bai, beti madalenak iken, o bizkotxoa iken. Nabaritzen aldea, hemen, zurea dira hauek eta nire biztatuak. Zu garbi zen euken beraz? Ba, oso garbi. Baina, bueno, ez animada eta animada, ez ingenieritza, ez amaita, ez ni sukaldean. Ba, bai. Ez tanda etxean, ez da? Piskat. Urterekin. Piskat. Alare, kostatu iten zaigu, giza banakoari kostatzen zaio asko heldutzea nik uste dut, eta heldutze horien erabakiak hartzerako orduan nik ez egit askotan benetan egokiak izaten dian gazteak ganean edo ez, Bueno, batzutan okerrak hartzen dike, okerrak erabakiak nik beti izatete, beti, hemen badik hemen 30 urte euskatela, baina ni oso ados nago erabakiak hartzen diala, hartzen dituzula bizitzan, momentuan erabakitzen dituzulako, eta ez da okerra ez horra baizik, eta da momentuko erabakia. Zegero oso horreza da esatea ez da hori erabaki nuen, baina, zuk erabaki zenun hori, momentuan horrela sentitu zinalako, ez? Bai, eta gaur egun ez nahiz damutzen bate. Nire lana asko maite dut. Ordu asko pasatzen dikut lane. Ez da munduan lana gustatzea baina, eh? Ba ez. Aguntuko dugu? Ez, hori daukeu, hemen presteuta daukeu. Hau, egingo detena da, hemen utzi. Ordu guain, ingo deuna da, hori bera eukiko dugu konfitauta, bateko ditugu laminak. Ureza alineo bingo dugu. Ados.
Orduan hortako botako daukat pixka bat. Ozpina. Nuen egin zen dituen zuk ikasketak, aiet? Nik Zebanken, Donostiko Zebank ikastetxen. Eta gero, ibilinez, jatetxe ezberdinetan. Zein izan da zure bidea, non hasi zinen? Hasi nintzen Zegaman, Emango diogu, ostatun. Zuk ikasi dituzun etxei musu pare bat bialduko ditu. Zegaman ostatun hasi nintzen, Juliokin. Julio. Gero egon nintzen Maria Angelesekin, Liernin. Maria Angeles. Gero egon nintzen Zarautzen, Zubiondon. Zubiondotarrak. Bai, Jose. Jose. Gero egon nintzen baita Jarraitu. Lanziegon. Eta Lanziego hori non da? Orli hotelan ondon. Non da hori? Donostialdean? Donostin, bai, hor zentro alden. Aizu, jau, amaitu dugu, za? Ez, bai, abaterako deu. Bakaila bat falta da. Entzuten da soinua etxean? Mikrofona hemen daukauta. Soinua ederra. Bueno, ikusten duzu, jai. Inda daukeu, bai, duna atera. Aiert, entxalada maniatzeko ezaizkidazu mesez kantitateak. Beida, gatza. Bueno, ordena da, gatza, ozpina eta Gatza, ozpina. Zergaitik du orden hori? Orden hori da, ozpina botatzen badio bukaeran, ozpina nola likidoa dan, olioa berak agaizten da. Eta orduan genditzaiu brillu gabe. Alderantziz, olioa botatzen badio azkena, olio ikusten do, uraza brillukin. Eta gero kantitatek die... Ados, gelditu egiten da olioa. Ez da olioa aurretik botatzen baldin badezu, desagertu egiten da, berak ezten delako. Beraz, aiert, ordena da gatza, olioa, ez bakatu ozpina eta olioa. Eta hori egiten da, olioaren dizdira nabaritzeko. Eta gero proportzioa da, goilara bat ozpineko, 3 goilara olio. Neurria dira bat eta 3. Bat eta 3, bai. Alare hori iritzitan egiten dugu, ez? Bai, norbaiti ozpin gehixoekin gustatzen badio, gutxioekin botatzen badio, gutxiko, baina neurri gutxiokora bera, hori izaten da. Neri askotan gertatzen zaita, zuei seguru aski etxean ere gertatzen zaizuela, da entxalada, ez daukala jatetxetan jaten dugun entxaladak zapore berdina etxara egiten duguna eta jatetxetan jaten duguna. Nik ez da iztea arraio bat gertatzen den hori, baina nik ez da inoiz lortu. Askotan itxen presaka egiten dugulako baita. Bai? Askotan, nik uste dut bai. Presa kontua izango da beraz? Maitasun kontua, ez da? Hori da. Denei behar da aldan guztu handinakin. Bai, egia da nik entxalak nahiko presazkin egiten ditela, Ordu ningo dugu. Urazta pixka bat jarriko dugu. Gero hau da, benetan, gauza bat etxean izan behar dezuena, ez da? Molde bat. Oso praktikoa dira. Bai, hori da, itxura erabiltzen dituzue. Itxura poliki emateko. Eta ez du balio seguraski zer ez? Ez, oso merkea dira. Da. Gero bota dugu piper berdea. Ados. Pixka bat. Jarriko dugu patatatxo bat. Bueno, bakizu ez, kalibada dator kaliutik. Kaliu da hitza katalana beroa esan nahi du. Eta gogoratu, ez dela bat ere ez eta zaila, eskalibada egitea. Jarriko dugu piper morroa. Baina, gaur gaiertekin etxala epela egiten ari gara. Eta, jarriko dugu, bakaiu pixka bat. Zitxura aiert. Zapalduko dugu pixka bat, eta guain berriro berriro errepikauko dugu prozesu, berriro? Bai. Eta hori, horrela egiten duzu? Bai. Kantitatea ondo gelditzeko eta jaten daunen, dena nahaztuta gelditzeko, bestela alde batetik geldituko zitzaion bakaiaue, bestela piparra, nahasin. Piper batea. Bai, barkatu. Jaso egin dut. Beste pixka bat. Oso ondo. Gero. Dugu. Patata. Gozea saltzen ari zatea, Berriro pipar morroa. Eta hau dena zuk egitezu sukaldean? Sukaldean aritzea sutan, ez? Hau dena egiten du laguntzaileak. Haure tokatzen da ikia. Bai? Bai, denetik da binbarra garbitu, prestau, denetik.
Bueno, bakizu errezetak webgunean dauzkazuela osoak, guk hemen ez dizuegu zehazten errezeta, zuek gure webgunera sar zaitezten. Hau da perrexila, ez da? Hoi da perrexila, bai. Perrexila izoztea, zuk uste ideia hona dela? Nela gomate egite zuen. Bai, eta ondo gelditzen da. Bai? Bai. Askotan Horren bildurren ez du usaina galtzen? pixkat beti, baina... Hala ere, perrexilak ez duka hainbesteko usaina, ez da? Ez, gehiago da kolorea... Txura kontu bat, ez? Bai. Bueno, jarriko dugu hor, orduan. Eta ingo dugu tomate saltxakin. Tomate botatzen diozu, eh? Bueno. Hornigai moduan. Nio! Hoi asko gustatu zait, eh? Utziko duzu nire egiten bai? Bai. Zer ba gustatu egiten jolastean, Eta guain, zuk aroak heldu. Eta baina eroringo da. Ondo zapalduta uste maldin badezu, ez daukez zertan eroik. Etxean, badakizu, hauetaroiko tramankulen material bitzen badezu, ondo zapandu. Eta baina ingo duguna da, probatu. Ezagit, etxean, begira, hartzen dezuen aierten aurpegia mesedez, nik probatzetenean errezeta bat. Aizugarri guztai zait, sukaldariek ze aurpegi jartzen zuen, hola, tentsio moduko bat, esan ez, bueno, a ber. Uste ditzaiulako goxoa otea eta jamarronek gustatzea. Nola egon baina? Ez que haukan itxura honekin, gizona. Nola ez da goxoa egon hau. Bueno, egin egin etxean, eta mesedez, begira zazue aierte jartzetun aurpegia, Irripartxoa.